ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite, eta nik... Odei, Galdakon jaio zen 1989an, eta inork ez zigun sinesten bere jaiotzaren berri eman genuenean. Beti izan zuen ezagutzeko jakin mina, personak, gauzak, tokiak. 23 urte zituela, etxetik kanpo bere burua prestatzen jarraituko zuela erabaki zuen, baina argi zuen, beti bere herrira itzuliko zela. Ama, orain biziko naiz. Esan zigun behin, Amberesera joan zen, eta 7 hilabetean zoriontsu izan zen. Txoria nuen maite, eta ni